Gida honetan ikusiko dugu irudi baten zati bat nola aukeratu, moztu eta gorde gero beste zerbaitetarako erabiltzeko. Horretarako erabiliko dugu Windows guztietan daukagun tresna bat. Guten hemen programa guztiak eta dago multzunetan gehigarriak. Gaztelaniaz baldin badezu da accesorios. Hor barruan Paint. Lehendabizi, daukagun irudia bilatzen dugu, irekitzen dugu. Hau da, familia izenekoa. Argazki bada. Honen bitartez hautatu zati bat aukeratzen da. Aukeratzeko, unber da, klik egin eta definitu arte eremua ez askatu. Orain bai askatu. Bueno, egingo dugu amona. Hemen ikusten dugu aukeratuta dagoen eremua. Orain editatu menuan kopiatu egiten dugu. Nahi izan ez gero, teklekin egin daiteke Ctrl G C. Kopiatu. Bueno, haundiarekin, irudi haundiarekin bukatu dugu, eta berria eskatzen dugu. Berri horretan, menu honetatik ere, itxatxi egiten dugu moztutakoa. Hemen ikusten da, oraindik aukeratua. Egiten dugu klik kanpoan, eta joaten da. Orain gorde honela aukeratuz beste izen batekin gordetzen dugu. Hau zan amona. Gordetzeko formato hau erabil daiteke. Gutxi okupatzen duelako. Eta hor daukagu.